Badakigu, guain nogen taldia utzi, eta bakarkako proiektu bat loratzen aizea, ez da? Hori da. Ez alda, gaina loratzen deitzen da. Bai, hemen txedauko diskoa. Diska, atea berria labetikan, ez da? Guendik epela, egongo igual, oztuzten utzi bergo dugu. Piskatazten gogauketuzteko, giesan. Bai, bueno, ze gauza berri asko topatuko alditugu bertan. Bai, 6 abesti zozauta dago, eta, bueno, EP bat da, ze gaur egun diskoa konsideratzen da 7 abestitik aurrea, molako zerbait da. Eta... Hariko, ni bat nabazu, Txantxarra, errezeta bat hartuko deun nabazu. Ez atxarra. Bai. Eta, bueno, guain kontzertukin hasiko gea, osea, que pozik da guztua. Sorte asko opa dizuegu. Bueno, zergatik deitzen da loratzen? Bueno, egiesan izena hasieratik, bueno, igual asko moztu dut. Ondo dago, hau untxiek eskertuko dizue, untxiek gaur guztua bilik gaia, lasai. Ai, ama. Bueno, egiesan izena hasieratik nahiko argi neuken, ze iruditzen zain ere bizitzako azkeneko 4-5 urteek, bueno, baino 24 urte hauzket, eta pixka hori, 19 urte hauzkezunetik, hola, pixka loratzen juten zehala, ez? Juten zehala pixka zure bidea aurkitzen, nortzean deskubritzen, eta bai, nik uste nire burui baita aztorni gora proiektu hau itea. Nahiko modu naturalen sortu zen, bueno, nogen urtzitako lasaitasunen nahi nun. Eta halako baten hasi nintzen, nire betiko lagunekin, nogen aurretik geratzen nintzen lagun horiekin, lokalea juten, baina beste gabe, bertsiok abestea. Ondo pasatzea, goxatzea, eta barruak eskatzea egitea, ez da? Eta pixkanaka hasi nintzen, nire abesti propiok sortzen, eta erakutsi nizkion nire lagun bati, Jon Antzai, eta esaten joier, igual hauekin zeo zein daileke. Eta pixkatola sortu zen, oza, nahiko... Utzia zula zain abilela guain, da me katxiz la mar, venga, beste 3 kantza bat, ez da? Oia, bueno, gaztean ez, así que... Hola da, eta guen inbiarria gauza, geho zaten da margultzen ganean, ja, akabo. Zuk komposatu dituzu abestianak, denak zuria dira? Doinua zu sartu dituzu eta dana? Bai, horre samarra dauket, ibili ginela Jon Antzatani, oza, erakutsi nizkion lagun hau, abestik erakutsi nizkiona, eta gero produktore batekin ibili geha, ze gu bialtza genion maketa moduko bat, eta, karo, nik produzitzen ezakit abesti bat ekoizten, saiatzen naiz, eta egite ditut gauzak, eta zer beha, olako zerrain soinu hau nahi dut, baina mesedez zintzuk ondo, profesionalki, eta Madrilgoa da beha, Jimbo izena do, eta behak ituzten justo lana Madrilgo estudio baten. Eta esan zigun jo bat, zate Madrida etortzen abeste hau grabatzea. Eta juntzinaten. Eta Madriden grabatu genitun. Eta Madrida juntzinaten, grabatzea, eta nola antolatu zinaten hoi dena txukuntzeko. Behak asko eraldatu zizkizun abestiak? O etxien nuen usten gehiagik ikutzen bai? Lagundu baino ez mareatu, ez da? A ber, bialinion playlist bat, esaten niona pixkat... Playdik, zer da hori gugu jakiteko, hemen zukaldari batean jakiteko. Abesti zerrenda bat, Spotifykoa, nun esaten nion pixkat ze abesti mota guztien zezkiten, eta ze estilo mota jorratu nahi nituen diskon. Baina, egizan pila bat ikasi ez bere gandik, eta oso prozesua berazgarri izan da zentzu guztitan, ze... Hori, azkenen behak bere tokea sartu dio baita ere, eta noski nik esaten nion beha. Hau da nahi gustatzen zaitena, baina esperimenta nahi bali madezu, aurrea. Eta zentzu hortan, hori, lan aiteko modu berrik deskurritu ditut, eta gaia prozesu hortan inorrek etzekin hortan gemiltzela, orduan bapia gozatu dugu, porque... Eta adibidez, zer eraldatu dizu, zer gauza eman dizkizu zure kantu horiek tuneatzeko esateko ere batean? Sintek die, a ber, ez dakit nola esplikau, zuk grabatu ez dakezu hoi, iten izan notxoi, eta bestin sartu, eta izango zen sinte bat. Orduan, behak dauken sinte liburutegie oso handia da, eta guko azkenen ibiltzen genitun, musika egiteko aplikazioetan dauen estandarrak, ez? Eta toke asko sartu izkio estilo hortakok, ez? Entzuten baituztu abestik kapapia dauzkate, eta asko die sinte horietakok behak sartu ditunak. Eta orduan, zuzek zaude bertan bakarrik abestu iten dezu, gitarra jotzen dezure bai, beste instrumentu bat edo ahotsa jarri? Ez, nik ahotsa jartzen dut hor. Abestik sortzakon bai jotzen dut pianoa eta gitarra baita ere, baino estudion ez dauket enbesteko maila. Eta orduan, doinuak eta hori dana, pentsatzen dezu ja, emango zen izkiola, zuk esan dezu zer gustatzen zitzaizun, nun ninoaina esen du nibili, eta geho orduan,
doinua, instrumentok eta hori dana, beak sartu ditu? Bai, hori da, Jungine Vale. Madrida grabatzea, eta bertako estudion lan egiten dute musikari batzuk, eta musikari horiek grabatu dituzte, eta bueno, Jonek gitarra batzuk ere sartu ditu. Vale. Bai. Ze topatuko dugu letretan, zer... Nendik noa ibiliko diga letra horiek? Bueno, pixka danetik, ez? Nik uste bestin ordenak asko esaten dula baita ere, eta ne gustatzen zait eskribatzea loratzen bidaia bat bezala, ez? Loratzeko bidaia hori bezala. Orduan, adibidez lehenengo abestik izena du Volver a empezar, eta abesti, izenburuk esaten duen bezala, da pixka bat, hori ez? Berriz hasten zean, hasi beharra daukezun egoera baten ikusten zeanen, pixka bat hortaz hitz egiten du, ez? Bigarrena da 23, eta hitz egiten du pixka bat 23 urtekin idatzi nun, eta hori, ez nekin oso ratxa hona pasatzen. Vale. Eta pixka bat hitz egiten du, hori, aber ziten nahi gure iztakin, aber bide honetik goazen, ez, dano izartzen ezkigun krisi existentzial horiek. Hala. Eta gero maitasuna besti batzu baita badaude, desesperantzatik idatzitako beste besti batzuk ere bai, eta azkena da, pixka bat diskoa izten duena eta adierazten duena, ospatu behar diela, bizitzako etapa guztik, ze hori, azkenen hori da gauza, ez? Bidaia disfrutatzea, gozatzea, eta gauza guztiatik ikastea. Budi gabe. Ze ondo, orduan goxatu ezu, disfrutatu ezu. Bai. Bikain. Da noiz ikusiko zaitu holtza baten gainean edo argitaratu aldia diskatea da, atea berri da. Hori da. Eta holtzetan... Lehenengo kontzertu emango dugu apirilak 20, Bilboko... Egun Bai, barru. seikun ja. Dana prest daukeu, eta esan gogo handia hozkeu zuzenekotako. Eta gero Lazkauko festatan ere joko dugu. Eta Donostin ere bai. Bai. Donosti ere bai, horrengo hiru horiek lotuta daude. Horiek bai, horiek esan daitezke. Ondo.